Ongi etorriak Katialin Elizalde ikastetxeko keijatira! Katialin Elizalde ikastetxeko ikasleak gira, irratsaioetan otsailetik apirilera bitarte kolegioan izandako gertakariak aipatuko dizkizuegu. Hala nola, hemengo albisteak, musikaren tartea, elgarrizketa, kirolak, txisteak eta urrengo egunetako agenda. Gure helburuak, jendei gure proiektuen berri ematea, kolegioari buruz gehiago jakinaraztea eta batez ere, zuekin gure entzuleekin momentu gozo bat pasatzea da. Bigarren saio honetako aurkezleak gu lauak gira, Lilia, Maina, Aiur eta Aize. Aurkezpen txiki hau eginik albisten tartera pasako gara, beraz orain hitza gure lankide Paula, Ima eta Xanari pasako diegu. Otsailaren 21ean inautak ospatu genituen Katialin Elizalde ikastetxan. Ikasleek antolaturiko zanpantza jauzia antzestu genuen eta ondotik puntiaka taldeak ikusgarri bat eman zuen. Ikasleek haien instrumentuekin giroa alaitu zuten eta egunak arkada batekin amaitu genuen. Otsailaren 10-etik 14 bitarte lehen aldikotz jala astea egin genuen kolegioan, ikasleok mailakan hasi eta bizirik gaude proiektua landu genuen. Euskal Herritik irla bat banandu eta utxetik bizimodu berri bat nola antolatu erabaki behar izan genuen. Azkenik gure erabakiak arrazoitu eta epaimai baten aintzinean babestu izan behar genituen. Martxoaren 14ean, pieguna aitzaki izanik, 6. mailako eta 5. mailako ikasleek joko ezberdinak egin zituzen matematika ikasgaian. Skype Gameko irabazleak hauek izan ziren, 6an Naia, Lorea eta Aize, 6ben Amaia, Laia Gorri, Jone eta Egoa, 5an Gorka, Enaitz, Kepan Egelua eta Antion, eta 5ben Katialin, Oiana, Luma eta Mikel. Martxoaren 24tik 28ra bitarte, 4. mailakoek prentsa astea ospatu zuten. Horren harira, Euskal Irratiak gure kolegiora etorri eta gure ikasleekin batera zuzeneko emanaldi bat antolatu zuten. Bosgarren mailako ikasle batzuek bultzaturik apirileko lehen astean Keiberri aldizkariaren lehen alea kaleratu zen. Bertan txisteak, komikiak, jokoak eta beste hainbat denbora pasa aurki ditzakezu. Ea horrengo alea noizko heldu den. Apirilaren 2tik 4era, 5. mailako ikasleak 3 egun pasatu zituzen Beran Labiagako ikasleekin egindako trukaketan. Bertan, ekitaldi ezberdinak burutu zituzten. Hala nola, joko pista, eskulana, ibilaldi bat. Maiatzean, beratarrak gurera etorriko dira. Beraz, gogoz gaude eguna heltzeko! Otsailan Senpereko lakuan hemengo ikasleak lagundurik, dupla taldeak erri urratzen aurtengo kantaren bideoklipa grabatu zuen. Aurreko hilabetean aurkeztu zuten, beraz, dagoeneko parada daukazue kantua entzuteko. Azken albistearekin lotura eginik musikaren tartera pasatuko gara. Jajaian dupla taldea aurkeztuko dizuegu eta ondotik kantua entzuteko parada izanen duzue. Hoja jajaian gure lankide Madi Delgadok egindako aurkezpena. Dupla Arabako Agurain egian sortutako rap musika taldea da. Gari Uriartek eta Beñat Oribek osatzen dute taldea. 2019an hasi ziren eta dagoeneko 3 diskoak gitaratu dituzte. Dupla izan da aurtengo erri urratseko kantaren egilea. Horretarako, Pizo eta Pantxo eta Peio kantarien laguntza izan du. Erri urratx egunan ere, bertan zuzenan hariko dira, beraz aitzaki hona da haien kantua ezagin eta zuengana heltzeko. Oja!
merezi izan duela. Bizitza oso bat borrokan, untxiaren kontra korrikak dordoka, atera punxa, litroka, emekiko azikatzen arroka. Ta zenbat gau egon garen, zeru ardi galdetzen jakin gabe, erantzuniko deten. Ta galdetzen hasi aurretik, zergaitik jarraitu honekin, gogoratu eraiki duguna, gure maitasunarekin. Ta muga hotxoen gainetik, urrento dantza zurekin, ospatu ezagun maitia, berriz gaudela elgarrekin. Denok batera segi dezagun gure bidea, euskaraz nahi ditugu orain gure azterketak. Elkar lanean arituz lortu dugu aldaketa, orain besta egiteko momentua iritsi da. Zuk ere egin dezakezu jatsa egia garatzeko, trago bat edan dezakegu dena giroan sartzeko, hizkuntza dezagun bihotzetik salbatzeko. Ta galdetzen hasi aurrenik, zergaitik jarraitu honekin, gogoratu eraiki duguna, gure maitasunarekin. Ta muga hotxoen gainetik, urrengo dantza zurekin, ospatu ezagun maitia, dena. Azken dantza izango balitz bezala, bat batean, tendetu zaitazala. Eta dena itzultzen bada, maitia, jakin, merezi izan duela. Berriz gaudela elkarrekin, ta muga hotxoen gainetik, urrento dantza zurekin, ospatu ezagun maitia, berriz gaudela elkarrekin. Aurtengo egiugatxeko kanta maitatu duzue? Segur baietz! Otsailean ere, Euskaraz Bizi proiektuaren barne otsailean ide Japoniajaren bisita izan genuen. Japonen sortu eta Euskara ikasi duen historialaria. Bere bisita baliatuz, gure lankide mainak elgarrizketa bat egin zion. Horra elgarrizketak emandakoa. Egunan guziei, beraz gaur gurekin ide dugu, Japoniak Euskalduna, beraz Japoniatik etorri dena Euskara ikasteko. Egunon ide? Egunon. Ongi? Bai, ongi, zu? Bai. Eskerrik Beraz- asko, bai, konbidatzearen. Bai, zuri. Galdera tipi batzuk eginen dizkizugu. Beraz, hasteko, zenbat urte dituzu? Ba, orain, hogeita hamar urte ditut. Nun bizizira? Lehen oinatin 2 urte, eta orain ba Japonera bueltan nintzen, eta Gasteizen ingurun, bizi esango nuke, baina gero igual Tolosara lanarengatik, Tolosara pasako naiz agian. Zer da zure lanbidea? Lanbidea historia ikertzailea, eta pixka bat antropologia eta soziologia ere bai sartzen dira pixka bat. Baina bai, historia hori da nire lanbidea eta pasioa, eta hizkuntza irakasle ere bai, hizkuntza irakasle Japonia ibili nintzen laiten. Eta zenbat hizkuntza dakizkizu? Ikasi asko, baina azkenean helburuaren arabera. Osea, ondo egiten ditudana euskara eta gaztelania. Bakarrik, ingeles gutxi. Eta ingurukoak behintzat probatu, baina ez dut erabiltzen eta isa ahaztuta. Ados. Zer bultzatu zintuen euskara ikastera?
erran bezala, historia, ez? Historia iraganeko bizi modua eta hori nolakoa da, ez? Ureretzeko gogoak, ez? Hori ekarri nindun Euskal Herria ezagutzera. Eta, ez dakit, ze gehiago jakin duzu? Hitz batean nola definituko zinuke euskara? Hitz batean? Bai. Ostia, ze zaila! Hitz batean, euskara definitu? Niretzat filosofia, ez? Bai, osea, nola, 21. mendean nola bizi behar dugun hausnartzeko tresna. Eta zure burua? Nire burua? Nire burua hitz batean? Bai. Definitu? Ota zaila. Bueno, ez dakit. Historiaria, uste dut, bai. Nork zen zure tipitako idoloa? Tipitako idoloa? Bai. Idoloa, erreferentia eda? Bai. Hori? Egia esan txikitan ez, baina oingo idoloa, ez dakit, Ego Ameriketan edo Australian, aborigena edo bertoko jendearen historia idazteko 40 urte baino gehiago, bere ondoan egon eta elkarrekin denbora pasau eta benetako historia, ez? Hori idatzi dauena. Ez da ideologi zatua eta benetako historia, ahozko historia jaso eta hori egin duen ikertzailea. Hori da nire idoloa. Eta, inspirazio asko jaso neban, gazteagotan, karrera edo unibertsitatea, ez? Karrera egiten duenean. Eta handik, ez? Gauza asko ikasi eta hori aplikatzen dut Euskal Herria ezagutzeko. Zenbat urte behar izan dituzu euskara ikasteko? Batua ikasteko 2 urte eta tita. Niretzat ez da hain zaila, baina gero euskalkia eta, ez? Hori bai, pixka bat zaila, baina gogoarekin beti posible. Eta karera urteten bazarai, asko zamorrao. Eta gero kulturarekin, gizartearekin, literatura eta danak batera ikasten bauzu, hori zaila da, baina horan zamorrago edo ez dakit divertigarriago bidea. Bikain, beraz, mil esker. Bai, zuri, mil esker. Behin elkarrizketa entzunik orain kirolen tartera pasako gara. Kolegioan azken hilabeteetan izandako txapelketen berri ematearen arduradunak Mikel Goyenetx eta Iban Odo izanen dira. Kiroltzaleak baldin bazarete ez galdu atalau! Katalin Elizalde ikastetxean ikasleen arteko aire baloi lehiaketa ospatu zen otsailean. Eguerdiko pausan iragan ziren partidak eta maila ezberdinez osatutako taldeak izan ziren. Lehen edizioko aire hartzeko txapeldunak hauek izan ziren. Lehen taldea, Uaina, Egoa, Ezitxu, Laia eta Idoiak osatu zuten. Bigarren taldea, Joane, Aize, Naia, Aiur eta Mainak osatzen zuten. Apilaren 2-6 bitarte ere, ikasleen arteko futbito txapelketa iraganen da kolegioan. 6 taldeak izanen dira eta taldeak neskez eta mutilez osaturik egon behar dute. Txapelketa irabazteko aukera gehien duen taldea irakasleen taldea da. Beraz, erne ikasleak? Jajaian gure irratsaioari umore puntu bat emanen diogu, hortaz, jajaian txisten atalera jauzi eginen dugu. Zuek bajez lehertzeko arduradunak Uain, Naim eta Ukain izanen dira. Hoja beraz txisten atala. Ero bat korrika da biltzuaiz baten inguruan, eta oska egin nahi duen sakur bat gibelean du. Gizon bat urbildu eta eroari esaten dio. Kasu, agabatuko zaitu. Ez, hamar itzuliko bintelaf daukat.
Alabak galetzen dio aitari. Baina zergatik negar egiten duzu, itxusi egiten zaitu? Orduan azko negar egin duzu zure bizian. Amonak bere seme txikia kontsolatzen du. Hiltzen garelarik zertan bilakatzen gira? Hauts bihurtzen gara. Behin igi batzuk bota ondotik horren agendaren taktera pasatuko gara. Urrengo asteetan horrendik zer egin argi ez baduzue erne. Gure inguruan proposamen ezberdinak eta oso interesgarriak bai dira. Apirilaren 27an urtero bezala Baigorrin Nafarroaren eguna ospatuko da. Bertan, egun osoan zehar ekitaldi ezberdinak izanen dira, hala nola goizez dantzariak eta atxaldez kontzertuak. Igande goxo bat pasatzeko parada ona da. Ekainaren 7an Ziburun berriz ere liburu eta disko azoka antolatuko dute. Liburuen aurkezpenak eta diskoak erosteko aukera izateaz gain, hitzaldi ezberdinak izanen dituzue kontzertuek alaiturik. Urtero bezala, aurtengo Herri Urrats edizioa maiatzaren 11an ospatuko da Senpereko lakuan. Aurrentzat, puzgarria, herri kirolak, dantzak eta kontzertuak ikusteko plazera izanen dute lakura hurbiltzen diren guztiek. Ea eguraldiak laguntzen duen. Maiatzaren 17an Elizondoko Baztango gaztetxean nekazal punkek antolaturik kontzertuak izanen dira. Soinu zikinak maite badituzue ez galdu. Apirilaren 20an Donibane Garazin aberri eguna ospatuko da. Goizean manifestazioa eginen da ondotik bazkaria eta atxaldez herrikirolak. Eguna amaitzeko kontzertuak izanen dira Zetkin eta Foixist taldeekin. Apirilaren 23an, Senpereko Larreko kulturgunean, Nuna Bilbergain, film emanaldia emanen da. Euskal pilotaren historiari buruz ikasteko aukera ona izanen dute bertaratzen diren guztiek. Agendarekin amaitu ostean, gure bigarren saioaren amaierara iritsi gara. Espero dugu asko gustatu izana. Urrengo saioa ekainean kaleratuko da eta azken saio honekin ikasturteari amaiera emanen diogu. Espero dugu gurekin tarte gozo bat pasatu izana. Urrengo saioan behitzere egonen gara, bitartean ongi segi!